zenbakien mugimendu zoro honetan, bost sentimenduak, 11 zorroak, bat eman bi hartu ez hurbildu nigana, azalatan egarra gogorturik eta horratzik ere ez da sartzen gure larruan, korrika egiteak apurtu dizkigu belaunak, apurtu digu harimak. Zerita gaude, gerizpe hotzean, denak leku berean infinituak, ni begira, zandoan dugunak, izpilua bezala, gure beldur berberak izladatzen dituenak, ta orain loturak, apurtu egin dira, dagoena eta denaren artean, bizitza intransitiboak, eraiki ditugunak, haien esanetara. Moztuko ditugu hariak, gorputz osoarekin, aldatuz norabide.